Eskerrik asko etortzeagatik, Alternatibaren koordinadora nazionala bildu da gaur. Aurrez aurre, zoritxarrez, Josu Estarrona, talde parlamentarioko beste kide batzuk bezala, konfinatuta dago eta online egon da gurekin. Gure jarduera politikoa gidatuko dituzten ardatz nagusiak berretsi eta ezagutzera emateko asmoa dugu. Erakundei begira, EH Bilduren bitartez eta batez ere kaleetan gauzatuko ditugunak. Ez baitugu zalantzarik, kaleak aldarrikepenez beteko direla, dagoeneko pairatzen hasiak garen murrizketen aurrean. Egoera honetan argi dugu txertoa iristeko behar den denbora baino askoz gehiago dugula jokoan. Gizarte eredua bera dago jokoan, ez soilik oraingoa, baita datozen belainaldiei utziko dioguna ere. Horregatik, bizitza eta zaintzak ekintza politikoaren erdigunean jartzeko beharra azpimarratu nahi dugu. Baina ez noski, Urkullu lehendakariak egunotan egin bezala. Bizitza erdigunean jartzeaz hitz egin du, baina bitartean azpiegitura handiak defendatzen dituela eta Europako funtsak mako enpresei eman nahi dizkiela. Tamalez, gobernuak baliabide gehiago erabiltzen ditu sindikatuak eta ezinbesteko sektoreen langileak kritikatzen, haiekin bildu eta konponbideak bilatzen baino. Osasungintzaz, hezkuntzaz eta zaintzaz ari gara. EAJ-ari gogorarazi nahi diogu, manifestazioak eta grebak ez direla soilik tresnak legalak eta legitimoak, baizik eta ezinbestekoak ere badirela administrazioak arduragabekeriaz jokatzen duenean. Izan ere, bizitza erdigunean jartzea ez da lelo huts bat. Feminismoak erakutsi digun bezala proposamen erabat eraldatzailea da. Gure egiturak eta antolatzeko moduak birpentsatzea da. Bizitzari duintasunez eusteko eta zaintzeko balio dezaten. Osasuna, hezkuntza, etxebizitza, elikadura eta kultura bermatzea da. Guztion artean eta benetan pertsona guztientzat erabakitzen dugun moduan. Bigarren edo hirugarren mailako herritarrik gabe gaur egun bezala. Eta generoa, klasea, arraza eta jatorria kontuan hartuta egitean da. Berdintasun faltsuaren mantra neoliberalaren aurrean aldagai horiek erabakiorrak direlako. Pertsonen bizitza duina bermatzea inoiz baino beharrezkoagoa den egoera bati aurre egin behar diogu. Eta ez soilik osasun arloan. Hor dugu Madril politika neoliberal larrien laborategi gisa, naiz eta hemen ere diru publiko gutxi batzuen aberastasuna babestera joan den, eta ez gehiengoaren egoera zaila arintzera. Alternatibatik argi diogu. Pairatzen ari garen errealitate honek bi aterabide dituela. Bata, gauzak berdin jarraitzen egitea da. Prekarietatea eta bazterkeria zabaldu beraz. Jendearen beharrei erantzuteko gero eta desagertuago ageri den estatu batekin, zein eliteen interesak defendatzeko presente dagoenean. Bigarren bidea, eredu bidegabe eta insolidarioa eraldatzean datza. Erdigunean bizitza jarri eta politika publikoak egingo dituen beste eredu baterantz. Ekonomia politikaren zerbitzura dagoen tresna bilakatu dadin, eta ez aldrebez, orain arte bezala. Guztion porrota izango delako datozen belaunaldiek beren gurasoek baino okerrago bizitzera kondenatzea. Norabide berean jarraituz gero, hala izango dela jakin arren. Krisi garaiek arriskuak dakartzaten. Beldurra, autoritarismoa eta erregresioa babestea ekar dezakelako. Eskuin muturrak argi dauka, baina guri ezkerraren erantzunaren parte izatea dagokigu. Fasismoaren gezur bakoitza desmontatu behar dugu. Eta haien diskurtso atzerakoiak kontraprogramatu behar ditugu. Pertsona guztien eskubideak zabaltzen dituzten proposamenekin. Ezin dugu onartu beren helburua lortzea, pobren arteko gerra alegia ematea. Aberatsa gero eta aberatsagoa den bitartean. Horregatik, eskuinak okupazioaren alarma asmatzen duenean, datuak eskuan erantzutea tokatzen da. Baina batez ere, Santurtzin, 88 urteko emakume bat, putre funts batek bere etxetik bota nahi duenean. Etxegabeen aurkako mugimenduarekin batera, bere ondoan egotea tokatzen zaigu. Kasu gehiago daude, Bilbon eta Hernanin esaterako. Izan ere, etxebizitzako dramarik handiena oraindik ere etxegabetzeak dira. Banka handia,
okupazioaren inguruko kanpaina faltsuaren atzean dagoena, iragartzen hasi da berankortasuna hasi dela eta berreskuratze departamentuak, desjabetzak eskatzen dituztenak alegia, lana izango dutela. Diktadura feminista baten aurrean eta indarkeria matxistaren aurkako salaketa faltsuez hitz egiten dutenen aurrean, desberdintasunarekin hausteko apustua da egin behar dugu. Lan guztiak banatuz, bai ordaindutakoa, bai ordaindu gabekoa, gehienetan emakumeen esku dagoena. Eta gainditu behar ditugu emakumeek zaurgarritasun handia izatea eragiten duten arrakalak. Migrazioari lotutako alarmen aurrean, eskuinaren tranpak saihestu behar ditugu, elkar bizitzarako eta elkartasunerako espazioak sortuz. Negazionismo desarrollistaren aurrean, kontuan izan behar ditugu ingurumenaren muga fisikoak. Izan ere, naturari bizkarra ematen jarraitzen badugu, trantsizio ekologikoari benetan aurre egin gabe, etorkizuneko krisia behin betikoa izan daiteke. Lan eskubidetan atzera egiteko borondateari lan erreforma indargabetzearekin erantzun behar diogu. Eta desmemoria partzial eta interesatuari aurre egiteko, indarkeria guztien biktima guztientzat egia, justizia eta erreparazioa aldarrikatu behar dugu. Hori da, alternatibatik egiten dugun irakurketa politikoa. Jendearen benetako beharrak duintasunez konpontzeko helburuarekin. Arlo publikoari zein komunitarioari dei eginda. Zaintza eta bizitza lehenetsiko duen sistema batera igarotzeko bidean. Datozen hilabeteetan gure urratsak gidatuko dituen irakurketa da, bai Euskal Herria Bilduren baitan, bai gure ahalegin militanteetan, kaleetan, borroken sozialen aldamenetan. Eskerrik asko.